Kaixo, hau da gaurko menua, lekekin egindako kakaozko krema, kilker snakak, gamba veganoa, txitxarro hondakinekin egindako txipak ere baditugu, eta barazki salda kapsuletan. Itxura hona du guztiak, ez dakit zer hartu, denetik pixka bat hartu dezaket? Bai horixe. Eskerrik asko. Elikagai berritzaileak izango ditugu gaur hizpide. Bilbao Ostalaritza Goi Eskolako gastronomia berrikuntzako laborategian ibiliko gara. Hauek bezalako jaki goxo eta berriak prestatzen dituzte hemen. Eta elikagai horiek ekoiztuko dituen industriak zer nolako profesionalak beharko dituen ere ezagutuko dugu. Horretan buru belarri dabiltza teknikan, puntako teknologia erabiliz. Gaurko prestatu dugun saioarekin ez zarete, gozez geldituko. Ongi etorri Teknopolisera. Historiaurreko gizon emakumeak mamutak eizatzen imaginatu ohi ditugun arren, hasieran gizakiak sarraskijaleak ginen, eta piztia handiagoen eiza hondakinak jaten genituen. Noski eskura genituen frutak, sustraiak, haziak, intsektuak eta larbak ere biltzen genituen. Duela 800.000 urte sua menderatzea lortu genuen, eta kozinatzen hasi ginen. Horrek erraztu egin zuen elikagaiak murtsikatzea, nutrienteak erauztea, toksinak deuseztatzea eta haien bizitza luzatzea. Eta onartu dezagun zapore hobeagoa zuten. Neolitoan nekazaritza eta abeltzaintza agertzearekin batera, dieta orojalea zabaldu zen. Zerealak, frutak, barazkiak, lekaleak, haragia eta arraina jaten genituen, baina ez beti proportzio egokietan. Horrek elikadura urritasunak eragiten zituen, hala nola eskorbutoa, anemia edo bozioa, eta goseteak eta gabeziak ere pairatzen genituen, gerren eta fenomeno klimatikoen ondorioz. 19. mendean industria iraultzak giza elikaduraren beste mugarrietako bat ekarri zuen. Elikagaiak eskala handian egiten eta prozesatzen ikasi genuen, pasteurizatzen eta esterilizatzen esate baterako, eta malnutrizioa gutxitu egin zen. 20. mendean, elikadura zientzia gisa ulertzen hasi ginen, eta ikerketa epidemiologikoen bidez frogatu genuen dietaren eta osasunaren arteko harremana. Gaur egun janari eskasia eta dieta monotonoetatik ultraprozesatu gehiegi kontsumitzera igaro gara. Gure etorkizuneko erronka izango da elikagai osasungarriak ekoiztea modu jasangarri batean. Mugurdi esferifikazioa, matxa te burbuilak. Elikagaien berrikuntza entzun eta batek baino gehiagok halako izen eta itxurako platerak irudikatuko zituen. Seguru aski, Michelin izarreko jatetxeetako kartetakoak. Guk ordea, etorkizuneko elikagaien inguruan gehiago jakin nahi, eta Bilbao Ostalaritza Goi Eskolako sukaldean topatu dugu erantzuna. Heziketa zentro honetan, sukaldari izateko oinarriak irakasteaz gain, berrikuntza laborategi bat daukate. 6 urtean, 100 produktutik gora sortu dituzte, eta gaur, horietako batzuk erakutsiko dizkigute. Hauek guztiak, zuen buruetatik eta laborategi edo sukalde honetatik irten dira. Hemen egiten duguna da berrikuntza gastronomikoa. Adibidez, daukagu untable hau, untagarri hau egiten dugu bainekin eta kakaurekin. Lekak alegia, eta, bueno, niri leka gustatzen zaizkit, kakaoa ere bai, eta hori probatzera etorri gara. Hau da, estatxera etorri zara. Hartuko hilara bat eta hemen jarriko dizu. Eskerrik asko. Pizkatxo bat. Maskara. Jaitsiko dut. Kakao saborea du, eleka ez da. Era bat ez da. Eta hau, nola bururatu zitzaizuen edo nola izan? Bueno, hau edia izan zen, leka asko egon direla, eta horrekin zer egitea umeekin.
umeentzako lekak ezaio gustatzen, zelan egin aldugu, beraiek jateko eta ez dakiteko leka jaten ari direla. Beraz hainbat helburu bete zenituzten, harekin homek barazkiak jatea, soberakinak aprobetxatzea, lekak kasunetan. Beti izaten da ideiaren bat atzean, zerbait sortzen duzuenean, osasungarri izan dadila, hondakinak aprobetxatzea. Guk hemen egiten dugun guztia osasuna da, ekonomia zirkularrekin ere lan egiten dugu, eta beti hori, gure lana hori da, dena osasuna izatea eta sostenibilea izatea. Izatea, ez da? Urrengo produktu hauek ere horrekin dute zerikusia osasunarekin. Kilkerren produktuak dira. Kilkerra? Bai, kilkerrekin egindakoak. Hau da, ere proteina berri bat jateko. Bueno, eta orain jango dugu. Bai, orain gastatuko duzu. Hau da, Tex-Mex zaporearekin. Oso goxoa, Gustatzen zaizu? Guazten naiz. Gambak. Bai, baina gamba berezi xamarrak, ez da? Bai, hau berezi bat da, ez da itxasoko gamba bat, baina dau eginda algekin eta da gamba vegano bat. Horrelakoak ikusten ditugu, hondartzan paseatzen ari garena. Hondartzan, adibidez joaten zara hemen Kantabrikora eta kodium hau asko dekogu hemen. Enkarguak izaten dira, ala zuek libre duzu, imaginazioa? Daukagu gehienetan enkarguak, baina gero daukagu ere denbora txiki bat, adibidez, gure gauzak egiteko, eta gero ere beste zentruekin egiten dugu gauza gehiago, eta teknikarekin egiten dugu ere produktuak. Eta zer dira? Hemen daukagu barazki batzuk, porroa, tipula, asanarioa, eta honekin egiten duguna da, ura kentzea. Deshidratatu. Deshidratatu, baina lehortu, poliki zaporea eskentzeko, eta gero, barazki horiek lehortuta sartzen ditugu kapsula hauetan, eta kapsula honetan joaten gara makinara bat, karpeko makina bezala, eta egiten dugu salda bat. Daukagu hemengo zaborea porru salda da, betiko porru salda etxean egiten dugun bezala, eta hau alkatxofekin egindakoa. Alkatxofak daude hemen barruan, Bai. Diuretikoa da, baita jasangarria ere. Izan ere, kapsula honen bidez horburuak kozinazerakoan baztertzen ditugun ostoei probetxua ateratzen zaie. Eta zer egin, kiwiak alferrik ez galtzeko. Izan ere, kamera frigorifikoetan sartuta ere, usteltze prozesu azkarra duen fruta bat da. Sarri, ezin izaten zaio etekina atera uzta osoari. Estatuan, Euskadi da bigarren kiwi ekoizle nagusia, eta produkzioa ahalik eta gehien aprobetxatze aldera, teknikarekin kolaboratuz, Basque Food Laboratorin larru vegano bat sortu dute kiwiekin. Kiwiaren azala nabaritzen da, hemen zatitxoak, ez da? Eta zertarako erabiliko dugu? Adibidez, zapatuak egiteko edo liburuetako tapak egiteko. Oinetakoak, txaketak ere, eta hori aprobetxatzeko da. Azkeneko adibidea, zuen laborategitik irten den azkeneko adibidea. Hemen daukagun azken produktua da txitxarroz egindako produktu bat, snack bat. Snack, txitxarroa. Txitxarroa, hau teknikatik eskatu zuten, eta nahi zuten snack bat vitamina D-rekin, eta guk zer ikusi genuen txitxarroa, arrain urdinak, vitamina D asko dutela. Eta horrekin egin dugu snack hau. Eta nola jaten da? Hau, horrela etortzen da, eta jarri behar dugu mikrogailuan. Ne badakit mikroin labea erabiltzen, baina sukaldaria zuzara. Vale. Txitxarroarekin egindako esnaka, larru veganoa eta barazki kapsulak teknikarekin elkarlanean sortu dituzte. Hau da, Euskadiko lanbide heziketako berrikuntza aplikatuko zentroarekin elkarlanean. Bilbao Ostalaritza Eskolan ezagutu ditugun azken produktu horiek, teknikako biozientzia eta jasangarritasun arloak koordinatzen dituen proiektu multidisiplinarretako baten fruitua dira. Bioekonomia aplikatuko sare baten barruan, arlo desberdinetako lanbide heziketa eskolen arteko elkarlana sustatzen dute, eta ekonomia zirkularra ardatz nagusietako bat da. Jasangarritasunaren apostu nabarmena egiten ari gara biozientzia eta jasangarritasun arloan, izan ere, ikusi beharrik ez da, zenbat eta zenbat produktu botatzen ditugun zakarrera.
Gaur egun, asko lantzen ari gara lan esparru hau, nitxo bat daukagulako elikagaien inguruan, eta ekonomia zirkularra landuz, berrerabiltzen ditugu elikagaiak, berrikusten ditugu ere bai zen nolako produktu berriak atera ditezken, eta hori eskolakin egiten dugun modu berdin-berdinean, egiten dugu hemen bai bioteknologiako laborategietan. Teknikako bioteknologia laborategi honetan, punta-puntako ekipoekin trebatzen dira lanbide heziketako irakasleak. Ondoren, elikagaien industrian lanean ariko diren ikaslei, ahalik eta formakuntzarik onena eta berritzailena eskaintzeko. Izan ere, horixe da teknikaren helburu nagusietako bat. Enpresetara helduko diren teknikariak ahalik eta hoberen prestatzea. Hemen dugun ekipoa HPLC-a da, eta bere siglak esan nahi dute erresoluzio handiko kromatografia likidoa. Elikagaien industrian, industria farmazeutikoan eta hainbat baliokideak diren industrietan, kosmetikoan eta bar, erabiltzen den teknika bada, nahasketa batean konposatu guztiak separatu ahal izateko eta beraien kantitatea neurtu ahal izateko. Adibidez, guk hemen lagin bat prestatua dugu, non kafeina disolbatua dugun uretan, bale? Eta bere identifikazioa egingo dugu, bai? Lagin horretan piko bat emango digu eta piko horren azalerarekin kuantifikatu ahal izango dugu bere konzentrazioa. Hau, oso importantea da, produktu komertzializatzerako orduan, bere etiketan jakina arazteko ze konposatu dituen eta ze kantitatetan. Edo baita ere, lote bat deusestatu egin denean, kalitate kontrolaren arabera, neurtu ahal izateko, ia etiketak esaten dituen neurriak betetzen edo betetzen ez dituen. Beste hau laborategian eskuratu duten azken ekipoa da, eta elikagaien konposizio nutrizionalaren analisiak oso era arinean egiteko aukera ematen du. Guruina sartuko bagenu, 30 segundu ingurutan esaten digu. Gantz proportzioa, ura eta gatz kantitatea ere bai. Ekipo honek ahalbidetzen digu, horrelako analiziak laborategietan lortzeaz gain, laborategitik kanpoko ingurunetan ere egitea. Adibidez, produkzio planta batean egin ditzazkegu horrelako analiziak produkzio kate horren puntu desberdinetan, eta horrela alterazioak gertatu ezkero, geroz eta lehen jarri ditzazkegu ekintza zuzentzaileak. Gaur egun oraindik ere proteina eta gantza kantitateko metodo ofizialak edo referentziazko metodoak hemen atzean ditudan ekipo hauekin egiten dira. Baina hala ere geroz eta gehiago erabiltzen ari dira elikagai industrian, horrelako ekipoek eskaintzen dituzten metodo ez zuzenak, teknika espektroskopikoetan oinarrituta daudenak, batez ere azkartasunagatik. Elikagaien kalitatea bermatzeko analisi nutrizional eta mikrobiologiko ez gain, garrantzitsua da azterketa sentsorialak ere egitea. Hau da, esaterako jakien testura neurtzea. Denoi gustatzen baitzaigu patatek karrask egitea. Analisi sensorialak orain arte beti katen bidez egin izan dira. Baina gizakiok oso modu subjektiboan analizatzen ditugu sensorialki elikagaiak, eta horiek egiteko instrumentuak garatu izan dira. Instrumentu honi esker, badakigu elikagai batek edo beste edozein laginek ze testura izango duen, eta adibidez, hartxandatik ekarri dizkiguten snack hauen testura kuantifikatzeko balio digute. Ezkerretakoa Bilbao Ostalaritzak Goi Eskolatik ekarritakoa da, eta eskuinetakoa snack komertzial bat. Izan ere, guk nahi dugun elikagaiaren testura analizatzeko ezinbestekoa da aurrez ezaguna den antzeko produktu batekin alderatzea. Gilotina modukori indar berbera eragiten ari zaie biei. Snack bakoitzak zer nolako erresistentzia duen jakin ahalko dugu. Zer ikusten dugu kasu hontan? Txitxarroaren snackak, hartxandatik ekarri digutenak, askoz ere indar gehiago behar duela eta baita ere denbora gehiago behar duela puskatzeko. Datu hauek hartxandako eskolara bidaliko ditugu eta hartu beharko dituzte erabakiak, beraien produktua berriro ere ekoizteko, modu ezberdin baten edo horrela jarraitzeko. Elkarlana eta puntako teknologia oinarri, etorkizuneko elikadurari ez zaio berrikuntzarik faltako.
Ikusi dugu elikagaien berrikuntzaren helburuetako bat jakiak ez galtzeko moduak topatzea dela. Timelapsez betetako YouTubeko kanal honek ondo erakusten du zenbait jakik ze denbora gutxi behar duten usteltzeko. Frutak bereziki azkar usteltzen dira. Imaginatzen alduzue pegatina baten bidez fruten bizitza luzatu ahal izatea? Horixe du helburu Stick Fresh deituriko eranskailu honek. Sortzaileek diote osagai naturalez egina dagoela, eta pegatina frutari itxaste hutsarekin bere freskotasuna 14 egunez luzatzeko aukera ematen duela. Sarean halako etiketa inteligente ugari topatu ditugu. Hau poto bat irekitzerakoan aktibatzen da, eta asteak pasatzen doazen heinean kolorez aldatzen da. Pete Higginsek asmatu zuen. Bere semeari 11etakoa prestatzen ari zela zalantza izan zuen maionesa potoarekin. Ez zekien noiztik zegoen zabalik. Horrek bultzatuta sortu zuen Ubi izeneko etiketa. Beste pegatina honek haragi ontziratuaren freskotasun maila adierazten digu. Bestearen antzera egunak pasa ahala kolorea aldatuz joaten da, eta horren arabera jateko moduan dagoen jakin dezakegu. Baina denboraz gain temperatura ere kontuan hartzen du. Hala, hozkailutik kanpo edukitzen badugu, freskotasuna galdu duela detektatzen du eta lehenago aldatzen da kolorez. Inoiz edan duzue pasatako esnea oharkabean? Nazkagarria, ezta? Horixe ere ekidin alkoholitzateke kubotxo eransgarri honekin. Gorria badago edan lasai, eta berdea badago hobete trafrika ireki ere ez egitea. Zukua egiteko makina honek laranja azalak lehortzen utzi eta arizpi bihurtzen ditu. Ondoren, 3D inprimagailu baten bidez edalontziak sortzeko, eta bertatik zukua edateko. Beraz, janaririk ez galtzeko erronkari lotuta, nabaria da etiketen eta ontzien fabrikazioan ere, ekimen ugari daudela. Aurrerapen teknologikoek sektore guztietara ekarri dituzte hobekuntzak egiteko aukerak. Baita lehen sektorera ere. Honek, urratsak eman ditu 4.0ra bidean, besteak beste, aktibitate hau aurrera ateratzen dutenen bizikalitatea hobetzeko. Sistema adimendunen erabilerak ekoizpen eredu berriak sustatu ditu lehen sektore modernoa, jasangarria eta lehiakorra izateko. Sektorea oso profesionala da, ikasi behar dugu beste modu batean bizitzen, beste modu batean kontsumitzen eta argi dago beste modu batean ekoizten ere. Gure sektorean ikusten den erronkarik handienetariko bat izango litzateke nahiko zaharkituta dagoela, ez? Eta orduan animatu behar dugu eta autoestima hori errekuperatu behar dugu. Teknologiek lagun dezakete hain zuzen gazteak lehen sektorera erakartzen. Dakarten abantaila nagusia lan egiteko modu berriak baitira. Prozesu automatizatuak eta errekurtso optimizatuak. Ondorioz, gastuen kontrola zorrotzago egiten da, efizientzia hobetu eta errentagarritasuna eta produkzio volumena handitu egiten dira. Nekazaritzan, uztan eragina duten faktore guztien informazioa izatea, ezinbestekoa da arazoei aurrea hartu eta soluzioa emateko. Adibidez satelite bidez etortzen den informazioa, dala nahiko zehatza eta bastante maiz daukagu eta debalde da gainea. Baita ere posible da sensoreak ipintzea, lursailetan, nekazari batzu daukate errendimendu mapak egiteko aukera baita, eta orduan guzti hori aztertzen badugu, hobeto ulertuko dugu zer gertatzen den, eta orduan hobeto ulertuko dugu zer behar duen landareak. Doitasunezko nekazaritza teknologia erabiltzen da laboreen errendimendua aurreikusi eta monitorizatzeko. Gero eta tresna gehiago daude lan hori errazteko. Sentsoreak jartzen dira landa parametro desberdinak neurtzeko.
adibidez, argitasuna, temperatura, lurraren hezetasuna edota landareen beharrak. Esaterako, behar duten ongarri edo fitosanitarioen kantitatea. Droneekin eta sateliteetatik jasotako irudiak ere oso baliagarriak dira. Batetik, eremuko arazoak eta izurriteak detektatzeko, eta bestetik, landareen garapena eta heldutasun puntua, eta eremuaren errendimendua monitorizatzeko. Aldagai guztiak kontuan hartuta, aplikazio batek erabaki egokiena hartzen laguntzen du, eta ura, ongarriak, pestizidak edo haziak doitasunez erabili daitezke hala. Informazio hori ondo aztertuz, hobeto jakin dezakegu landaren beharrak zeintzu dien, eta orduan hobeto ongarrizatu, hobeto ureztatu, hobeto egin fitosanitarioen aplikazioak. Ze azkenen, diferentzia asko dau lursaien artean eta baita lursaien barruan bertan, eta errendimentuko oso desberdina dira, eta orduan beharrak ere desberdina dira. Abeltzaintzara aspaldi iritsi ziren teknologiak eguneroko lana errazteko, baina azken urtetan asko aurreratu dira. Garbiketa lanak xamurtu egin dira Ukulu barruan, garbiketako robotei esker. Esnebilketa automatikoa zabalduta zegoen lehen ere baserri guztietan, baina gaur egungo robotak haratago doaz. Animalia detektatzen dute, errapeari lotzen dizkio txoperak eta bukatutakoan askatu egiten dira. Gainera, robotak bilketa bakoitzaren datuak bidaltzen ditu ordenagailura, baserritarrak behi bakoitzaren egoera kontrolatzeko. Zenbat esne eman duen, esnearen kalitatea eta errapean gaitzik duen ala ez besteak beste. Esneak, odol arrastorik badu, zuzenean desbideratu egiten du gainerako esne onarekin nahastu ez dadin. Abeltzainak bakarrik robotaren funtzionamendu ona kontrolatu behar du. Ukulu barruko beste lan batzuk ere automatizatuta daude. Ikulu barruan adibidez, egin daizken neurketak edo monitorizazioak, etorra adibidez, olio eta oli askoetan eta ikulu edo nabe guztiak egoten dira kontrolatuta temperatura, hezetasuna, argia, bai luxetan eta bai argi orduetan, ematen zaien janaria ere automatizatuta izaten da, badaude APP-ak edo olako aplikazioak ongizatearen neurtzen dutenak, baserritarrak berak neurtu dezakena baserri mailan bere animalien ongizatea, hori ikulu barruan begira. Baina abeltzaintza estensiboak larraketan jartzen du indarra, eta horra ere iritsi dira teknologia berriak. Adibidez, GPS-a ezinbestekoa da abereen joan etorriak kontrolatzeko. Inguruari lotutako sistematan edo agroekosistema natural hauetan erabiltzen dituguna dira adibidez GPS-ak, abere edo animali bakoitzaren geokokapena zehazteko. Orain ari gara pixka lanean ere ezi virtualetan, da teknologia berri bat azken 3 urtetan damaguna pixkat horretan lanean, eta bai GPS-en sistemak eta bai ezi virtualenak bialtzen diona baserritarrari da abisuak edo seinaleak, ez? Animali bat lekuz atera bada, edo denbora asko geldik badarama, edo bapatean korrikaldi azkar bat egin badu denbora oso motxean, eta horrelako abisuak beti laguntzen diote baserritarari bai erabakiak hartzeko orduan eta azkar erantzuteko ekintza desberdinen aurrean. Sentsorikak ere badu bere lekua animalien trazabilitatea hobetzeko. Lehenik, animalia bakoitza identifikatu behar da. Horretarako, hausnarboloa edo belarritako elektronikoa ezartzen zaioa bere bakoitzari. Dispositibo horiekin, buru bakoitzaren informazio guztia eskuragarri dago. Pisua, elikadura, txertoen kontrola, ugalketarako parametroak, umealdiak,
Orokorrean, dagoeneko implementatuta dago digitalizazioa lehen sektorean neurri batean bada ere, eta uste dena baino teknifikatuagoa eta aurreratuagoa dago. Erronka da eskuragai dauden teknologia horiek merkatzea, hazienda guztietara hel daitezen. Elikagai prozesatuek ospe txarra dute azken aldian. Dauzkaten gehigarriak tarteko bereziki ultraprozesatuek dieta osasungarri batean lekurik ez dutela garbi dago. Salbuespenak salbuespen. Bai, bale, kozinatzea elikagaiak prozesatzea da berez, eta askotan gainera kalte baino mesede egiten du zenbait produktu jangaitz jangarri bihurtuz. Saioa bukatzeko hala ere, elikagaien prozesu industrialak aukeratu ditugu. Ez diguzue ukatuko irudi eder eta hipnotikoak ez direnik. Makina eta lerro automatizatu hauek atzean duten garapen teknologikoa harrigarria da. Edonor aho zabalik uzteko modukoa. Datorren astera arte, agur!